behar ote den norbait abuan. Eta norbait horrekin eta 100 metro kuadraturekin osa ote daiteken paradisua. Uste dut, galderak erantzun zaila dula. Nola nahi den, asko dira, izugarri dira, maitasun poemak munduan, eta ugaritasun horrek uste horren indarra adieraziko luke. Maitasun poema bat, orduan, esamarko nuke, orduan Bilbo. Arrasero urreztatzen zen, ibaiaren ertzetatik ibiltzen dinunan orduan. Ni jaio horretik illa intzela pentsatuz edo nire eriotzako udaberberan sortuko induala lurrak, laranja gure zedikaturiko sagarronduaren niura bezala. Espaloi guztietan bilatzen inean, iresoineko gorrita, urdina. Gero zakarrontzietako ondakinen balioaz eztabaidatu dinunan, eta bidai luzeren probetsuari buruz. Eta udazken hartan, izen ugariko emakumea bihurtu itzenan Kasiopea eta Polus edo Isis and Pandora eta Berenizeren Ilea elemental, Mr. Watson. Astelen edo aste arte batian gogoa igan nuela. Nire sexuan aukitzen duen ke barbaridad bat da, idatzen inan gauret. Nire zerebroan azten dilun Kanadako basuak, baina hien basoi argazuna. Horain, nire maita betrak ezan naun, maitatzen naunat, etc., negun esperetan, etc., etc. Poema hau, berriro entzuko dezu, nire lagun baten, haotzian. Zuek entzun, limitartian, gureak. Zero urreztatzen zen, ibaiaren ezetatik ibiltzen indunan, orduan. Ni jaio urretik hila intzela pentsatuz. Edo nire eriatzeko uda berberan sortuko indua da. Lurrak laranja urez, elikaturiko zagarrondoren miura bezala. Espada jodotan bilatzen dinak hile soineko gorri eta urdina. Gero, zakordontzietako ondakinen balioaz eztabaidatu gintunan. Eta bidaia aluzeren probetxari buruz. Eta udazken hartan, izen ugariko emakumea bihurtu intzenan. Kasiopea eta Polus. Edo Isis and Pandora, eta Berenice and Ilea. Elemental, Mr. Watson. Elemental, Mr. Watson. Elemental, Mr. Watson. Astelen edo astearte batean, gogoa igar nuela, nire sexoan aurkitzen dun, ke barbaridad, Bagdad, idatzen inan, gauez. Ke barbaridad! Bagdad! Idatzen inan gauez. Ke barbaridad! Bagdad! Idatzen inan gauez. Nire zerebroan hasten ditut Kanadako basoak. Baina hik, eu, basorik albatxuena. Horein, hile maitaret traketzan hau, maitatzen haunan, etc. Negu esperetan, etc. etc. Horein, hile maitaret traketzan hau, maitatzen haunan, etc. Negu esperetan, etc. etc. Yeah.
Jan Bruegelek paradisua pintatu zuenean liburu sakuaren hasiera dagoen deskribapenari jarraitu zion. Baratz atsegin bat da paradisuaren kuadruan, basuaren tankera duen fruitu arbolez betetako liku bat. Txorilak ikusten dian nahi, batzuk edan, dabezkian ibai urbi baten ertzian edo arbolen adarretan, adarretan baita ere tximuak daude. Batek sagar bat dauka eskuan. Agolapian lehoi arra eta lehoi emea daude. Haien parian lasai oreina dago. Haien atzian areta lasaiago bi hiri ikusten dira etzanda. Egan eta, Mr. Watson, paradisuan ez dago errarik, bortxakeriarik, eriotzarik. Baina izan, bada. Pentsa dezagun, kuadruan azaltzen ez den, baina